Jakoba! Arratsaldeon! Berdin. Ongi etorri. Ongi? Bai, esarkada bat. Bai. Jakoba, arratsaldeon esan badaiteke, ezta? Edo zer? Eharra dago. Bai. Oso. Eharra dago, bai. Bai. Ez gara kexatuko orduan eguraldiaz, Jakoba? Ez. Egualdi jakin ez kexatu. Badakauz nun kexatu, egualdi aparte. Beraz, gaur goizean emakume horrek esan duena Pasaian atzo kukua entzun zuela eta hori, kukua otsailean entzutearena, Bueno. horrek eguraldiarekin izango du. Bai, baina, a ber, nik uste beti izan du diala olakuak. Bai, ezta? Bai. Hau da, egualdi jana da gauza gora beratxu bat, eta guk dakau arazo nabarmenena da naturatik urrun bizi gehala. Eta orduan ez dugu begiratzen, ez dugu entzuten, ez geha jabetzen ze gertatzen nahi dan. Eta orduan jakiteko nun eta ze garaitan eta ze ordutan eta bizigean beti behiratu behar dugu, edo egutegia, ordularia, edo... Horretarako, hauxe daukagu, Jakoba, begira. Jabetu gaitezen nondik nora gabiltzan edo naturaren gandik pixkat gertuxeago sentitu gaitezen. 2008 ilargia eta landareak urteko lanen agenda. Mentxe urtero hoi bezala. Irakurriko dugu, hasierako esaldia, ze oso esaldi interesgarria da, adi guztiok. Bizitza modernoa, estresagarria, polarizatua, politizatua, virtuala eta izugarria da. Eta irtenbidea landareak dira. Josep Tikonievich. Edo Jose, nahi baduzu. Jose. Txekua bezala, ez? Ez du irtenbidea dira landareak? Nik uste mundu guztianak. Hau da, landari gabe ez ginateke ezerre. Badakigu, gehan guztia eta dakaun guztia lore batetik dator. Eta landareiak emandakoa da. Hemen daukagun guztia eta gure bizimodu guztia. Kultura badakigu da nekazaritza. Eta egila da, Josek esateun bezala, momentu izu benetan, hitzan esan nahi, zorrotzai behidatuta, momentu izugarri batian bizi gala, izutzeko modukoa. Jakoba, izutzeko moduko esan duzu, badakigu azkeneko egun hauetan albiste dela lehen sektorea aldarrika da bilela, ez da? Kalera atera dira, traktoreak martxan jarri dituzte, baina kalean, kasu honetan. Zein dazuk protesta hauei buruz duzun iritzia? Iruditzen zait behandu datorrela, baina ongi etorria. Eta iruditzen zait hau hasiera besteik ez dala. Lehen sektoria edo nire ustez ondo esan da nekazaritza baztertutako sektore bada. Eta ez hori bakarri baizik gutxi etxita. Eta jende guztiak, jende askok bintzat itxurak eritarako bakarrik erabiltzen duna. Eta nik uste hor zerregin handia daola. Eta gainetikan gauza oso interesgarri gertatu da lehengo asteko mobilizazio hauetan, ez da? Eta da, gazte jendia moitu da. Gazte jendia. Horrek esan nahi du, bada torrela beste olatu bat, nekazaritzan, lanian nahi dan jendia, beste bide batzuk jorratzen nahi dana, beste... Ez dana bakarrik adibidez behi esnia ekoizten edo aragile egiten, baizik eta beste norabide batzuk bilatzen nahi dianak, beste elkarketa batzuk sortzen nahi dia, hor dauzkagu sindikatutik kanpoko mugimenduak, iparraldian lurtzaindia, orduan, hor usaitzen da beste zerbait. Nire ustez oso gauza interesgarria dator. Eta iruditzen zait gaina, gaur egun hemen Euskal Herrien dakaun politika giro honetan, giro zozo honetan, bizigarria datorren gauza bat datorkigula. Eta hor, nire ustez garbi dago, sindikatuak hankatrabatuta harrapatu ditue, eta esate izutena, gazte jendia aida hau mugitzen, eta hori da etorkizuna. Eta zeuk esana da, Jakoba, krisi honen aurrean, bide berriak urratu edo urratzen ari direla, adibidez, barazkiz betetako saskien salmenta hori, denda alternatiboak irekietzearena, uste duzu, irudimenak salbatuko gaituela, garai hauetan? Beti salbatu gaitu, irudimenak, eta ez nia ekoizten hasi zanean jendia ere irudimentsua izan zan, irtenbidea, garai batian tabakoa egiten zanean ere bai, edo ezkerraiena edo lupulo egiten zanean ere bai, oain adibidez zerbeza egiten danean, sagarduan mundun ere beste iraultza bat abituta dago dauneako, arduan munduan zer esanik ez,
Orduan, hor, nire ustez, irtenbide irudimentsuak dira etorkizuna. Adibidez, iparraldian badauzkagu ja tea lantzen duten ekoizle bat baino gehiago. Aguakatea badator, garai batian kibila etorri izan bezala. Orduan, hor, probatzia bezalako ikesto. Jakoba, 2024 Ilargia eta Landareak urteko lanen agenda. Aurtengo edizio honetatik zer azpimarratuko zenuke? Aurtengo edizio honetatik, urtero gai berezi bati emate jau agenda, eta urten izan du da berriro ere animalia laguntzaileak. Iruditzen zaigulako landariak, dia mundu honen oinarria, baina landariaz gain, hor daude ekosistemak, hor dago bioaniztasun oso bat, elkarren premia daukatenak. Eta orduan, hor landaretaz hitzeite du batez ere, hor lau atal lantzen dira, baratzea, loriak, frutarbolak eta basua, baina hor badaukagu animalia mordo bat gure laguntzailea dianak. Eta oidi eskainitako historioak eta marrazkik. Hor aipatu behar da, Antxonolariagan marrazki, izugarriz hornitutako agenda bat izaten dela. Bai. Eta, hor bitxikeri bezala, da, aste honetan argian astero idazten artikulua, olako gai bati eskaini diot, eta da, nola Afrikako sabanan txingurri bat eta kasi bat elkarlanian aitzen dian, eta beste txingurri bat ekarri dugu, betikoa, jute geoporreta eta geopoltsan ekartze ditugu danetatik, ez da? Eta txingurri berri horrek zarra jaten du, ez da akasiaren laguna, eta orduan akazia hoi galtzen ari da, basoak sarrik izan berrian, baso harinak sortzen ari dira, eta orduan lehoiak zebrak ezin dituzte harrapatu, zebrak ikusi dituztelako. Eta orduan oain lehoia pasada bufaloa jatera. Orduan pentsa, ze mugimendu txiki batek, ze eragina dakan. Orduan, hoi dana transmititu nahi deu baitare agendarekin. Interesgarria, benetan, otsailaren 14an orain begiratuko bagenu, Ilgoran gaudela jartzen du, zure agendaren arabera. Eta zeintzu dira otsailan egin beharreko lanak, Jakoba? Ilgora ereintza lanetarako garaia izaten da batez ere, eta txertaketarako. Orduan, oain adibidez, hilarrak ereiteko garaian gaude oaindikan ere. Eta, bakigu, udaberrin hilarra hemen da lujuzko jaki bat, ez da? Eta gero beste gauza bat esango nuke hola bitxikeri bezala, eta da, zainzurila landatzeko garaian gaude. Orduan, hilberan egin behar da hoi, orduan itxoin behar dugu hilean bukair arte. Baina lurra prestatu, hau da, zainzurila jartzen dugun tokia, 25 urteako landatzen nahi gehan landare bada. Orduan, ondo erabaki behar dugu. 25 urterako? Bai. Guk hain landatzea ditugunak, 25 urtetan nahikoa urtero zainzurila. Eman. Orduan, karo, ezin dugu baratzen erdin jarri. Orduan, ondo pentsatu behar da, lurra sakon prestatu behar da, oso ongarri zalia da, gozetila da. Orduan, ondo prestatu, hemendikan 15 egunea landatzeko. Eta zuzen bat ordu pasatzen dituzu zure baratzean? Gutxi. Gutxi? Bai. Baina egunero egiten duzu bueltaxka, ala... Egunero. Gaur adibidezik nik zainzurila 3 sailetan dakat, eta 2 sailetan ja, bain dela 15 egun hasi izan, zainzurila, eta gaur 3. gaur ikusi dut, aurrenekoa. Eta, gero joteia, eta, loriak, eta, danetatik. Hala ere, Jakoba, orain eguraldia zizketan hasi garelako, ez da, egoa izezoro hau dugula, horrek baratzen ere eragina izango du, esan edut, landareak aurreratu egin zaizkigu, edo aurreratu egin beharko genituzke, ze eguraldi dugun jakin da? Bai. Baina hor jada baitare, nik uste gaur egun beste erabatia begiratzen dioula baratzai. Garai batian zan, adibidez gure amona zan, Ostia Santu ba perregileren bierdu. Edo San Mieleuna perregileren bierdu. Eta ni naiz alderantziz, ni naiz probatu egin behar dugu. Adibidez, nik ez ja denbora desente damakit esaten, laizter hilarrak hemen eukiko ditugula urte guztin. Eta orduan egin behar da probatu. Adibidez, patatare toki batzutan, ja laizte jateko moduan izango da. Eta garai batian, uztail arte patata iketzan izaten. Orduan, probatu egin behar da, eta probatuz egokitzen jungo gea baldintza hauetara. Baina horrek ez du esan nahi
ez dakit, zikluak eta aldatzen dianik. Horrek esan nahi duna da, gu egokitu behar gehala. Zatik, karo, hemen klima aldaketa guain berotzen nahi da, baina etorkizunean nik uste apustu ingo nuke Euskal Herria oztu ingo dala. Orduan, aber zeiten nahi, Orduan, esaera zarrak ere moldatu egin barko ditugu, Jakoba. Dudigan. Ez digute balioko? Ari gara moldatu. Esaera zarrak balio zuen intzianian. Bai. Baina egila da, adibidez, esaera asko dago, nun aipatzen dan urtarrila berua, negua, ez dakiz, orduan esan nahi du, lehen nore baziala, urtarrila berua. Bai, Kandelario bero. Hori da. Orduan, bueno, hau, ez detuztegu zerbait oso bitxilan protagonista geanik. Zerbaiten kaltia sortzen nahi gehala dudigabe. Baina, bueno, olakoak gue Birramonak eta bizitu zituen, seguru. Esan duzu Euskal Herria oztu egingo dela. Bueno, hori da nire iritzia. Bai, orduan zure ustez, etorkizuneko baratzean zertan eragingo du horrek, ero ze ikusiko dugu etorkizuneko baratzean? Bueno, Euskal Herrin danetatik ikusiko dugu. Zatik Euskal Herria oso anitza da. Horretik agendan beti jartzen dugu mapa klimatiko bat Euskal Herria osokoa. Ez dugu pentsatu bihar, esaten deunian, ez dakiz errerein otsaileko lehenengo hastian, daneako balio honik. Ez da berdina Tuteran edo San Adrianen, edo Bakion, paradisua antoki batian, edo Atarratzen. Ez da gauza bea. Orduan, ikusiko dugu danetatik. Bakarrikan Euskal Herrien barrun landariak iparralderuntz edo hegoalderuntz jungo dira. Egokitzen jungo dira, bueno, adibidez, oain asko eta urte luzez berotzen jarraitze balimadu, sagarrondo asko galdu ingo ditugu. Adibidez, errezei sagarra. Hotz asko behar dulako loretzeko. Lore alditik espalimado ez zaigu interesatzen, ez dugu jarriko, ez dugu txertatuko, eta orduan, eta giro beroko landariak etorriko zaizkigu. Aguakatia esan deuna, bueno, jendia ja proba asko iten nahi da. Papaia, mangua, bueno. Jakoba, lehen atzean esan dizugu, ez da? Udaberria laizter badator? Eta zer erantzun diguzu? Udaberria junda. Bai, jugala. Bai, joa. Hori kukuak esaten du, ez da? Atzoko pasaiko kukuak, ez? Hori da, eta landaria biedatu besteik ez da, Esan nahi dut, gu etxian adibidez musika loretan do. Eta lurrari ezin zaio esan nahi zu, itxaron, orain ez, ez da? Hori ezin da, ez da? Orain ez. Hoi da. Eta momentu ona. Horrek, hola pentsatzen duen jendiak, esan nahi du nola ikusten duen lurra, ez da? Hau da, mundu guztia, espezie guztik daude lurran atzetik edo lurrarekin batera, sentitzen temperatura, giruak, lurra berotzen nahi da, ezetasuna onditzen nahi da, eta guk nahi dugu gainditu, nahi dugu moldatu, nahi dugu, eske guain argazki bat atean nahiko nuke, ez da ginunda, ez da koloreik. Orduan, oso ikuspegi antropozentrista bat erabiltze du beti, gure ikuspegi soila, ez da. Eta ni beti esaten dut, landarian tokin jartzen ikasi behar dugu. Eta landaria horrek, baldintza hoitan edo gertatzen nahi dan hortan, ze pentsatzen duen eta ze erabakik hartzen nahi dan ikasi. Jakoba, Jose Landa ezagutuko duzu, noski? Bai, noski. Bai, berarekin izan gara, berarekin gara uneotan. Berak ere ea zer dion jakin nahi dugulako. Eta Joseba hola gara joan da bere gana. Joseba, arratsaldeon horrondoan duzu Jose Landa gure laguna, ez da? Arratsaldeon deizuela bai, Maialen Xabier, Jakoba eta konpainia, bai, gaur ari gara baratzaz, eta ari gara eguraldiaz, eta lurraz, eta jakina, Jakoba, erreferente zara lurrarekin lotutako gauza gai hauetan, baina bertze erreferente bat aurkeztu barri zugu Jose Landa, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Ez dakinik aurpegia unitzek paratuko diozuen Joseri, baina zure ahotsa ze ezaguna den, zenbat irratitan aritzen zaren egunero eguraldia ematen, Jose? Bai, desendez asko. Bai. Da gaina, ilusik handiak egin jarnutzen ez gaina. Gaztetan hasi nintzen, oso txikitan, hain pasarrean da, aitzak. Segi guaindik. Zantzian, hortara jartzeko eta, bai. 84 urte, 85 egiteko, Jose, eta egunero eguraldiaren iragarpena, gara egunkarirako, hainbat irratitarako, lehen Jakobak errandu, aurtengo udaberria ja pasatu dela. Zuk zer diozu?
Udaberria pasa? Bai. Ez. Ez da pasa. Ondik neguak pixkat ekarri behar du. Negu giroik ez du euki aurten. Asko zapustu du gaina, joera hori. Pixkat benagarria ere bada. Ez da negu giro ez da izaten guztarria, baina garaikuak kuku izan hori gendun. Gaur kasik mauka motxetan gabiltza, Jose, otsailean eta gaur 20 gehiago gradu, aldaketa klimatikoaz, larrialdi klimatikoaz aritzen gara, hemen bazter guztietan. Bai. Ze iritzi duzu horren inguruan? Hoi, boladako gora bergeri izatea, ez dira gora. Badiru digolo esaten danean, definitiboko aldaketa ote dien, baina hori ez da hola, Ez. Mundu xarau, ondigene, zazoiko. Aldaketa klimatikoa existitzen da, Jose? Aldaketa klimatiko temporala bai, bolalatan. Aurtengo negua ez da, guk ezautu dituen, zemai negu izan ditu, ezautu ditugu, gure denpan oso txarrak. Otzaiaz, nik ezautu duten, hola, nabarmenena, izan zen berrota amazeiko, 1950ko, izan otzaila. Eta kandele joana, egin irugun izatea, da hortxe azizan, otza. Eta guztia egon zen, geletan, otza. Eta gure amak eta gambaran zeak, isikitzek zituen, Orduan pinu, arropak sekatzeko, izoztu zian. eta jata gelauta, denbora urte jenantxe, bai. Jose, zu goizetan esnatzen zara eta nola prestatzen duzu eguneroko iragarpena eguraldiana hainbertze irratitarako emateko? Beti nik hekita begiratu txoa kanpoa beti jedet. Beti hartzen zaio zehozak. Da geho interneten, da nire altxor principala eguraldiaren egiteko. Da hantxe txerki txarraka batata bestea eta autoetia, beti bilaka baino, idatzi egiten eta... Idatzi egiten duzu, egunero. Eta gaina bitxia da, ze idazten duzun hori, egunero eramaten duzu, Itziarko taberna batera. Idazten duzu, imprimitzen duzu, eta zer horrek eramaten duzu, taberna hortara bertan jar dezaten. Bai. Orain eramaten dut bikain izereko tabernara, eta lehen eramaten du burugorri izenekoa. Eta geho laster berriro ere burugorriña. Hori izan da nirean principala. Eta beti eman da abine isikitzen zuten, da bizten da, bai. Jose, erreferentea zara Euskal Herrian, zenbat aldiz eta zenbat urtez entzun zaitugun irratian, irakurri zaitugu egunkarian, jakina, galdetu behar dizut. Bihar eta atziko, aste bururako, ze iragarpen? Aste honetan? Bai. Aste honetan, ostirala kaskarra. Eta larun batetik, azkar batean, hobetu ingo da. Ego ikutu hartuko du, eta asteburua bikain, oso ondo. Pixka dola fresko antxien, gaur bezi eperez, baina ontzat hartzeko maukua, mon. Da, ematen du, urungazea zehar ere, desentez euptziko jola honari, bai. Jose, esker mila guretzat arte bat hartzeagatik. 94 urtekin, haze sasoian zauden oraindik, ze favoria egiten diguzun Euskaldun guzti hori egunero, zure jakintza guztia transmitituz, mila esker gurekin egoteagatik, Jose, eta ongi izan, Ni zuei eskarak, horren ez de harreta jartzen zueleko. Bai. Zakit, nire zari den erraten zuzendaria, Platona paso egiteko, erran beharrekoa. Oso ondo... Agurtzeko, bueno, Jose, esker mila, eta hurrengo bat arte, ongi izan. Bueno, eta zuei eskarak. Venga, aio. Bueno, hortxe, Jose Landa, instituzio bat, eguraldi kontuetan Euskal Herrian. Eskerrik asko, Jose Landa eta Joseba Holanda garai. Haupa, arratsaldeon Joseba, eskerrik asko, gaur ere oso... Datu interesgarriak eman dizkiguzu. Berak esan du Jakoba udaberria oraindik esperantza badaukala. Udaberria ikusteko. Oraindik negurik ere ez dugula ikusi. Negurik etorriko alda oraindik. Gehiago etorriko alda. Esperantza ez da inoiz galdu behar. Ez da galdu behar, ez? Hemen zure agendan dagoen esaldi honek dio, otsailak belarra berak ekarri eta berak galdu. Oraindik ere ekarri eta galdu dezake, ez da? Hoi da. Oaingoz bakarki. Oraindik badakarki. Bai. Ikusiko dugu galtzeun. Momentuz badakarki. Dema ingo nuke, Bai, Ongi. Ederki, bueno, dema egiten duzue, larun bat goizero landa berrin, erantxa hartza eta biok. Larun bat, zenbat urte? Laster 40, datorren urtean 40, ez da, Jakoba? Irailian 40 urte. Irail honetan egingo dituzue, urrengo ikasturtean hasieran, 40 urte beteko dituzue. Badira batzuk, zertan aldatu dira
Zuen konsulta, zertan aldatu da zuen landare konsulta 40 urteotan, Jakoba? Izugarri. Bai. Bai. Bueno, izugarri, azteko, zabaldu indalako, ezaguna indalako, eta... Jakin mina dago, ezta? Bai. Eta gero lehen esan duguna, baina jendia ez da esnia edo aragile itea eman da. Gaur egun eozin gauzet buruzko galderak etorri daitezke. Pentsa lorategik zer dian, basogintza zer atakatan da hon, frutarbolakin ere ze panorama da hon, orduan, galdera, etxe barruko landariak, orduan, hori, mundu izugarri bat bihurtu da, baita ere, hor gero argian idazten hasi ditzan, asti honetan idazien 1311. Artikulua. Wow. 1311 aste. Lehen aipatu dizuten Txingurrian. Bai. Baina gero baita ere, oain podcast bat egiten dugu, Egonarria, Eli Pagolak eta Matxin Jauregi egiten dutena, Josebe Blankokin liburu izugarri eder bat atera dugu. Bai, ostia, erakutsi. Ekarri dituzu liburu bat? Bai, bere, hartzai bezala, emakume bezala, baserritar bezala, sentitzen ditunak eta ikasi ditunak, eta oso liburu ederra. Hausnarrean, Durangoko azoka garaian hitz egin genuen liburu. Eta guain udaberri egingo du beste, buelta bat aurkezpenak egiten herri-zerri, Garbine Larreakin sendabelarrak lantzen ditugu, hau da, ja talde handi bat bihurtu gea. Telegramen ere bai, ezta? Telegramen egunero badakau gure, nik idazten dut egunero, olako trikimailutxo bat, edo gara jortan zer egin, edo adibidez gaur idatzi dut, loreontzitan nahi balimezu baratza etxian, adibidez tomatiantzako 20 litrokoa nahikoa dezula, baina kuiatxua jarri behar dituzu, 40 litrokoa behar dezula. Orduan, egunero olako gauza txiki bat, baina hasi ginen maiatzian, eta ja 2000 lagun gaude, egunero... Jakoba, normala, esan dituzun guztiak entzun da, normala baratzean ordu gehiegi ez pasatzea egun, Lan asko duzu, Jakoba. Horre tamainan. Eta gaina nik ez dakatola baratza izugarri bat. Eta azkat baratzatxuak, oliote jein deu, eta ondamenean baratza txiki bat. Eta lorategin erdin, beste baratza bat. Entretenituta egoteko beste, ezta? Bai, egite esan da, gure baratza hori da. Gure baratza, euskerazko eta euskaldunon baratza hori da, hori dena batera. Gure kulturak hola ulertzen du baratza. Jakoba, ikusi ditugu, zure ekarri dizkiguzun liburuak, zure agenda ere begiratu dugu, benetan eskerrik asko, interesgarria esan diguzun guztia, eta jardungo genuke, beste ordu betere zurekin hitzaspertu ederrean, baina beste batean beharko du. Urrungoan beharko. Horixe bera. Mila esker, Jakoba. Eskerrik asko. Eskerrik asko.